partida eta jaialdia. Ezin izan dio kendu, baina Artiagak egindako jokaldira ongi iritsi da. Baske, orain Goikoetxea eskuinez. Oso, ondo utzi bakarrik. Atibo, Talaplat. Bizoke? Amairutik Baske, ongi. Sale, sale. Contigo. Atibo. Venga, aire. Bizok. Amarretik jeitsi, baina ez ongi. Aire. Venga. Amairut erditik. Airearitz. Barruen. Beste jokaldi bat. Eta hori bai, hori tanto izan da. Lehen da bizi sake arrestoan egindako jokaldia izan da, bigarren hau berriz. Bi pareta eta Goikoetxeak ez du heltzerik izan. Bat eta huts gorri. Eta Xavier, nik ez dut tanto honetan aritzek entzin danak erakutsu eskuzela. Lehenengotik sakera sartu da, Iñaki ezaute sakera sartzan oie, eta gero aukeri aukidaben lehenengoen be errematia bota dago eta tanto indau. Aurreko baten me komentau gendun, Iñaki oin mobitzik gehiago esteteakola eta errematazailen kontra gehiago esteteakola eta aritzeko hori badaki. Gainera badaki, zuku lehen komentau zu moduen leke lezio bat ziatorla eta nire ritmo hartu da biela. Eta seguramente gaur aritze erasokor bat ikusiko. Iñaki Goikoetxeak berak aintzen duenean, asko ibili beharrik ez daukanean. Aurrean beti Mehatxuka arituko zaion errematatzailerik ez daukanean, askoz ere erosoago aritzen da. Baina gaur Mehatxu bakarrik ez. Mehatxu eta gutxien uste denean, sastaka da. Eta bai, lehen biziko tantotik hasi da oso erasokor. Ispastertarra. Bai, gainera Urdinek seguramente pelota bajua jokatu gabe, pelota motelaz. Eta badakit lekek hor asko sufridu halko dabela, berari jokue erretzak enduko ziela eta ezin dau berak hori permitidu ez. Orduan aukera txikizena be, seguramente aprobetxo bengo dau, tantu toketan. Gorrien pilota kantxan. Biziagoa da, bai. Bai, desente biziago. Honekin lehen da biziko tantotik ere errebotera heldu egiten dira. Baske bintzet heldu da. Lekerika zabaletik, goxo, bote handi eginarazi, ongi aurreratu da, Lapurtarra. Berriz ere eskumaz, Unai. Goikoetxea. Venga, vamos. Aire. Voy. Venga, ahí, vamos. Partidako lehenbiziko tanto piloteatua. Voy. Atzera Goikok. Pumpa goran sartu. Atzera irten egingo da. Biladoa. Iñaki. Eta sartu eta ara. Tantoa mendean hartua zuten. Baina hemen Goikok aurrera joan beharra zeukan pilota hori hartzekotan atzelariari uste erabaki du eta begira. Baske guzte baino, askoz ere nik uste lekuzkan pozegoela hor Lapurtarra. Ni pestot konfixau indala, pentsatu daula Iñaki sartu indala bai edo bai, eta gero ja abizau danako ja berandu zan. Eta hor orteinu bat egin dio, botea oso arroa egin duela, eta baina zuen indik inora ere espero aurrelariaren keinurik, eta hor partida hasieran batez ere fresko dauden bitartean, erne egon behar du eta aurrelariari konfiantza eman. Bai, nik uste dut komunikazio falti behizien dela bizkat. Ez dut esan esartzeko ez badauela hor berbai male bega esan akatxori ikusiko. Halere, ondoren tanto erra egin du. Beira. Erra beste ez, non jarri duen pilota.
horratzien ilundu itzen da asko. Goiko etxearen sakea. Sartu egin da horre ere. Atzera Baskek. Goiko. Eutsi unaik. Errebesez. Txokora. Ez du asmatu. Epa! Eta hirugarren tantoa Gorrientzat. Hor Goiko etxeak txokoan nahi izan du errematea eta ezker hormarik kupitu izan ezpalu zalantzari gabe tanto izango zen, baina hortxe uzue, ezker horma jo duenean pilota garbia geratu zaio, erkiagari etzen. Alere horrela galtzekoa, baina Ez, baina nik ez dut ezker horman pikau edo itzela, zekero, ez dakit palo joarik eskuen oztotzen emono jaskuen edo. Ez, palo jo dau, baina bai, sustotxu edo. Erkiaga. Erki kendua. Ondo Baske, edarra. Bai, pilotak da bikaina izan da ere. Eta orain arte denetik egiten ari da Lapurtarra, pare bat hankasartze garbi egin ditu, baina baita bitanto ederrere. Bai, pelotari oso indartu edak, euneko egun emoten daukantxan, eta atzera heltzen lortzen dabil, leke bibiderre lekuzkan borrapo dugu, eta bueno, momentu zurdinen tanto eperak itxu. Luzegi, lehen biziko paso. Estoy contigo. Goiko. Una pikaina pelotakoa. Aire, Tibo. Lekerikaren errabeskada oso ona. Eta ezin dute partidarik berdin du urdin. Lau eta bi. Bai, buen Baske bezkata urregatu eta errapau daulekek. Oin arte estabil leke peloti asko atzaratzen eta Baske horrek aurregatxua errapau dau. Kendor zakien. Atzera Goikok. Ordu aukera. Moztu eta tanto. Ongi hor, Zumaiarra. Iñakik egin duen lehen biziko tanto. Bai, oso ondo topau dut tanto ere, osak erreztuen atzera pelota oso hona bota da, haritzei lan txarrak ipinotez, ezin izetze pelotik gendu da, ero ezker horman oso ondo sartu dut korta hori. Eskuin besoan arazoekin nibili da eta oraindik erabat gainditu gabe ditu arazo horiek. Baina partida hasi aurretik esan dit gaur sentsazio onak zituen. Bueno, señale ona. Atera usakea. Partida berdintzeko beste aukera bat urdinek. Ven. Ven, Tibo, venga. Ahí. Contigo. Muy bien, venga ahí. Shot, venga. Eutsi barruen. Erkiagak errebotea errabesez.
indartxo baske. Mucho. Goiko. Los dos. Aire. Creativo. Corre. Aire. Tuya, voy. Goiko etxeak dira. Atzeratu du. Aguanta ahí. Aire, tibo. Pega ahí. Elkarra utzi ezinik. Voy, shot. Adelante. Voy. Pega una más. Aire. Errebote gauzulotik, jaso naik, zaila zuen. Relevo todo. Baske geskuinez, atzera. Aire. Ongileke. ¡Sale! ¡Acción! Ongi baske ere. ¡Visión! ¡Agora, no! Beste errebote bat. Eta orain ere urruti zegoen. Garai zeldu da dena den. ¡Aire! Txula. Eraman Goikok, piladoa. Ez. Lekerikak moztu, ez du ara! Ez du asmatu esan dut, eta bai, etzen erremate ikaragarria, eta Goikok sartzea zenura normalena, eta sartu izan balu, baina jandutan duten zegoen, baina ez du sartu. Pentsen dut Goiko pekakita bela hori da pizka prezipita huin dela. Zer bota erabakitzen egon da, aritz joko eskampo total egon da, leke bezazpiko kuadrotik aurrera egon da, eta hori Iñaki sartu izen bagan pelota hori, tanto itxuk aukerazko duk esan. Barkamena eskatu dio. Ibol baskeri. Berdinketarik ez oraindik. Sakeak 5, errestoak 3. Corre. ¡Sale! ¡Abajo! ¡Ya está! ¡Aire! ¡Ven adentro, ven! ¡Seguí! Erkiaga. ¡Venga! Ongi aurreratu da baske. Edarra. Errebote zulotik ezin. Oso pilotaka da, ona baskeren hau ere. Oso pelotaka da, lekek bai edo bai sartu duan, ze pelota hori esan asko urtengo, eta leku ibarik hartu da pelotik gatzeko. Bueno, eta baskeari da bere jokoa zer den erakusten. Alde batetik pilotari luzea dela eta atzean nagusitzen ari da. Beste alde batetik, ez du hainbesteko konfiantzarik ere ematen eta pilota gehiago galtzea ere ohikoa izan ohi da. Mutiko honengan. Bai, eta holan doi ez, 3 tanto egin ditu, baina galdu be. Pare bat galdutxu eta hor dabil. Nik pesto partio txukune dabil haitzen. Baina ez da dominizio hori ez dugu ikusten gero Goikoi aukerak sortzen. Bai tantu bai indutxu, baina hori faltako berre Iñaki aukerak sortzote zen Iñaki tantu baina lizeteko. Ongi Erkiaga. Goiko. Zera bizi eta tanto. Oso bizi jotako pilotaka da izan da, abiadura ikaragarrian zijoan, baina ziodu. Lekerikak eta orain bai, lehen da biziko aldiz, A2 jaun Andre Ogados, Bosna berdin. Bai, eta henguen bai lortu daue, baskeko izan dugune ez, lekek ezin izate Iñaki kendu, horre 6 kuadruen sartu da Iñaki, arit asko aurreratu bihar izan da, Iñakine errematen bat etorri eskero bat defenditzeko, eta hor, frontoi honetan tarte handixe gelditzen da hor erdixen, da Iñakik erdiko zulo hori oso ondote pau dago. Txalo zaparra da. Gernika Lumoko jaialai pilotalekua betetzen duten zaleen txalo zaparra da.
irudietan duzuen mutilaren zat. Zelak ondo botaren suabe, ingulu hartu eta Ez dio batere indarrik eman, baina ezker horma behartzen lekuan jo, eta Goiko Etxearen helmenetik urrun. Dotore. Ongi kendua. Solo, Zabalin, la vemos al trie. Voy. Rebote ona. Dale. Gora. Bere buruan lurrera boteaz. Beste errebote bat. Lekerika sartu beharrekoa. Ongi. Ezen batere erraza. Hormabikoa Goiko gezta sarean sartu. Eta gero zirrizta bikaina jo du Ispastertarrak. Eta, kantu honetan biek izan dituzte merituak. Oso pilota zaila sartu du. Lekerikak, kanpora zijoan, derrigo sartu beharrekoa hortxe duzu, begira. hor Iñakik ez dago asmau. Eta gero Iñakik ez du asmatu. Eta Erkiagarentzat aukerakoa zen, eta ez du bakarrik. Aritz zuzenien joako Zabalera, barrure bota izan balutan bizongo zan, baina hor planuen agertu duzte ditzen, Aritz zuzenien junda Zabalera, eta horregaitxik heldu behin da, beste lan esan nahi hauko, eta gero zoragarria gotxu du. Bi tantoz aurretik gorriak. Atzera Goiko irten Kumpa goran baske. Edarra. Eraman Aritze, Goiko Hori laga. Eta Goiko Etxeak erki neurtu du pilotarekua eskuinez. Ikusi du egoera zeintzen. Eta ezker horma neurrien joz, eskuinez Unairi buruz gain pasa eta erreboterako aukerari hortzo duzu. Dotore. Bai, gainera hor, atzera bota eta ezker horma askokin Zabalera bota eran, ondinok txitxakak eixa zailtzen da, ze pelotiek rebote tipe Zabaleru zartzeko tendentzizi dauke efektu haitxik, eta atzelari zai hor lanak asko zailtzea. Ongi kendua, erreboteko zulotik. Lekerika, Goiko sartu da berriz ere, bederatzitik oso atzera, errebotea luze, seiterditik, barrura. Ez zenba bat ere erraza. Ez, berandu urten dau, baina guztuen heldu da. Hori ere zaila, baina horri ere utzi. Baske. Tranquilo. Zabalin dau, gora! Ispastertarraen errebotea barrurantz. Goiko sartu da. Atzera Iñakik. Ongi. Sale! Zabalin dau! Seitik hau. Eta tantoa gorri. Indarrean. Errebesez Kumpagoran sartzera behartu du Baske abiadura handiarekin zikoan pilota hori. Kolpeko mutila ez izanagatik ere oso ongi aprobetxatzen du gorputzaren inertzia eta errebotean maisu ikaragarria da egungo pilotaririk oberena zalantzarik gabe errebesez bederen eta gaurko bigarren partidan, bigarren finalerdian jokatuko duten lau pilotarietako bat du ondoan Janire Frakoak, Xabi Barandika. Bai, Xabi Barandikarekin gaude, zemoz Gabon. Gabon.
Bueno, azken jardunaldian galduta ere sartu zineten finalerdietan, burua garbitzeko asti izan duzu, ezta? Bai, guretzako esan izen partidu erresa, azkenin partidu jokatu aurretik ja klasifiketa egon ginen. Nik uste horrek igual intensitate hori faltie, igual horre perjudika izkula apurtxu bat, gero eureku baino gehiago izan ziren, eta bueno, ez teko besterik esateko, ez da? Olaran eta López izango dituzue aurkari bigarren finalerdi horretan, oin arte txapelketan aurren bi partiduak irabazi dituen bikote bakarra da. Ez da bat ere erraza izango finalerdi hori. Da, kanpenato hasi orduko nik esan eban favoritoak beste grupan dauzela, bai hemen partin dauzen Erkiaga eta Lek eta bai Olaran eta López. Erkiaga eta Lek kanpenatoa tirabazia de Gran Eslama, Olaran eta Lópezek bai lehenengoa irabazi bien, nik uste deuri dela favoritoak eta guk dia suertapur bategaz irabazitzagoen. Baina Etxetorekin batera zuek ere Donostian irabaziteakoak zarete? Bai, hori da, klaru da. Azkenien partidu batera da, eta gu guri eitzen urtengo gara, nik uste dut azkenien partidu batera, untzu esante moduen hobien jolazten denak horrek irabazko dugu, ezta? Gu irabazten urtengo gara, topera urtengo gara, baina, bueno, nire uste zeurek die favoritoa da eurek hori presio puntua gaur. Xabi, mila esker eta zerte hon. Vale, eskerrik asko zeuri. Lehengoan presio berberarekin ere ez ziren kantxaratu, lehen jardunaldian irabazteak eta beste partidako emaitzak finalerdietara sartzeko balio izan zien. Lehengoan galduta ere bazekiten finalerdietan izango zirela eta behar bada tensio puntu hori ere falta izan zuten, baina nagusiki joko falta erakutsi zuten. Barandikak hasieran tanto eder bat edo bi egin zituen, baina handik aurrera oso antzu ibili zen errematean, eta Etxeto ere etzen Etxeto izan. Etxetok normalean erakusten dituen ezaugarrietako bat bera ere ez zuen erakutsi, eta oso bikote arrunta ikusi genuen, baina gaur ez zait iruditzen orduko bikote bera ikusiko dugunek. Seguru, Honekue esan normala izen, esasunez, igual ni bestote Barandika igual aktitude falta pizkat ikusi gakola, eta Etxeto fizikamente ikuste gakon partidu kargan dizeukela, eta ez egula beran horrenien, baina gaur seguru euneko emungo da bela, tantu ezartzeko oso bikote gatxe izango diez, defensa handiko bikoti da, eta seguru Imanoli eta Olarani lan handizek ipiniko ziez du. Baskek beste pilota garri bat utxegin du. Lau galdutako. Venga, bien, vamos. Eta datuetan dago alde Erkiagak eta Goikok iruna egin, galdutakorik ez dute, baina Lekerikak bi egindako baditu, galdutakorik ez. Egia, pilota bat bera ez dute galdu. Gorriek eta Baskek berriz lau galdutako baditu. Hiru egindako ere bai, baina lau galdutako. Eta Zarlo formabikoa joruen Aritz Erkiak. Erraz egiten du. Baina, gero lehen komentu egun badaki Iñaki movimento askar horrek gehiago esteteako zela, eta bizkat ez ustien harrapau dago, eta motzen abizaduriaz eta anguluaz, tanto zuzanen da. No pasa nada, vamos. Venga. Venga, Esta, Timo. Esta. Goiko sartu da. Errezez luze. Gora, pícala. Baske, ongi. Sale. Venga, Nitz. Eskumazor. Goiko. Azpitik. Ongi, pilota zaila sartu du. Unai Lekerikak. Baskek aurrean botea egin arazi, bikain berriz ere punpagoran. Atzelari Gernikarra. Suave. Sale. Contigo. Aire. Aire, voy si no.
Amabit erditigu nahi. Eta Baske buruz gain pasatu du Lekerikaren eskuinkadaren jagia. Bai, hor, totalmente lekuzkanpo gonda Baske. Eta ez dut zer esan Iñaki sartzeko, da ezin izan daue pelota horretara heldu. Begira. Eta hautsi eginda jokoa. Bai, zuk esazun lehen, Baskeke irulau akatsitxu eta aritzen pare bate aziertokin batera, zeta purtzero hortu dabe, bosnako berdin eta aretatik aurrera. Errebesez. Goiko sartu da, Ormabikoa ez da orain ere sarean sartu. Eta orain Komeriak. Gero Komeriak. Eta Goiko etxeak Ormabikoetan ez du bakaren esmatu. Bat bera ere ez du sartu sarean. Eta gainera ondoren Erkiagak bukatu du tantoa. Bai, eta Ormabikoetan esaz metiaz aparte erabakizetan be estabil azmetan. Aurreko tantuen be sakerrestora sartu da. Eta errezerre matatiaz aparte aritzei erreboti laute zazpikoa duen. Sakerrestora sartu da tantu amaitzen alein du bizu. Ez izune dain, aurkari, ebita nahi osun aurkari zai pelotaka eskure bota pelotakat, ez? Aritzei errebota demoti zazpikoa duen, karamelo bat demoti da. Oinbe, barrido sakera sartu da, eta lekei eskure bota hotze. Orduan, hortxe dabil Iñaki be pixkat baju gaur. Erkiaga Goikoren sakeetara sartzen denean denok arriskua usaintzen dugu eta Goiko sartu denetan berriz, ez da errematatzera ere joan, eta... Ez, atzera bota daulenko ez dauen bataz, baina atzeko ormara heldu da eta asko urten da, eta... Orduan, gero aritzei bestote supresio hori sartzen zakera, ez potezu errematetan, da oin, 12 galtzen zoizela, bost kuadroen sakerrestura sartu, eta ez pozu kostau bat botaten, ez dakit noz botako zo. Ormabikoa pikan. Kampuan izan alda. Bai, non bai. Beno, zazpigarren tantoa urdinentzat. Eta hau izan da, gorriek galdu duten lehen da biziko pilota. Hortxe uzue, kanpoan izan da bai. Epaileari alaxe eskatu dio Goikok eta hortxe uzue. Ala erabaki dute, ala ebatzi dute epaileek aurrekoak bederen. Bai, eta fronto honetan zorionez horretarako paietako gatsa da, ze kontrakantza hori egurrezku da, eta pelotiek bote txikitxago emotiaz aparte Zaratie be, egur Zaratie atetzen dago, eta paietako aukerak asko murrizten dien. Beste pilota baten bila, Goiko etxea eta Baske. Bai, a ber, jokuan tendentzizie pixkat aldatzen da ben, ez? Hasieran komenta got, urdinen estrategietxe klaru izen dira. Pelota barrizaz jokatu eta aritz joko eskanpola da. Galdekin, azkeneko tantuetan ez da biz hori lortzen eta ber, pelota barri batekin lortzen da ben. Goiko etxearen sakea. Eskuinez indarrean erreboteatu nahi izan du, baina ez du saskian sartu. 13 eta erabat hautsia dago joko hau.
Lilar, venga. Bai, pelota berri zatetik mozu, zure kokuen sarri mozu eta bigarren pelota kantantu galtzen mozu. Hoi momentu emitzen zetoni buelte motie oso gaztau. Oso zail ikusten da bai. Baske saiatu da sartzen azken unera arte. Erakutsi du sartzeko borondatea eta asmoa, baina ezin izan du eta goiko gutx. Eta orain berriz, Lekerika Unparlasteranen bila joan da. Ez du sartu, 8-3. Bueno, Erkiaga, Lekerika eta Goikoetxea orentxe arte izan ditugu batere galdu gabe orentxe pana galdu dute. Lilar, venga. Venga. Iñaki Goikoetxea. Erra. Sígueme. Ven. Cativo. Venga. Eutxi Lekerika. Venga, otra vez. Ahí. Venga. Eutxi Arruele. Oso ondo. Izen errebotea, baina bederatzetik zailagoa beti. Venga. Hori ere. Ez da zabaleratu. Eta tantoa berriz ere Gorrientzat eta Iñakik pilota berriarekin eta horre albotik jo eta eginalak egin ditu sarean sartzen din, baina ez du lortzen, normabikoarekin bat bera ez du lortzen. Zoengo gainera, bai, engainora bota du, baina ez dakit Fede barik izan da, beti gora bota du, ezker hormi oso goizango du pelota horrek. Eta pelota barriz izenean baritzei denborien motze deltzeko. Ongi gurutzatua. Dale. Pásale si puede. Contigo. Konpagoran Lekerika. Sartu Baske, gatzera. Pícala. Hor da Tibol. Errebesez atzera. Erreboterako utzi du Lekerikak barrura berriz ere Erkiaga. Segi. Eta oso ongi berriz ere Erkiaga aurrean bote handia eginarazi eta 15-8. Lehen dabiziko zatian, lehen erdian hor nonbait eutxi diote. Gorria gaurretik, 2-3, 3-1, 4-2, 5-2, 5 berdintzea lortu dute. Baina gero alde egin diete eta errazegik izan dute kontrolpean. Bai, nik bestot ez da bela oposizio asko euki ez, gero. Euren pelotie, guztoko pelotie ja bizitzu da, aritzenzako apropos ipini da eta errezegi irazi da bela emoten dau sensazioa izetau. Bueno, bigarrenean gauzak aldatzea lortuko aldute eta bigarren partidako beste protagonista baten ganagoaz. Imanol López handiaren gana. Bai, Imanol Lópezekin gaude. Zelan iritsi zarete finalerdi honetara, aurreneko 2 partiduak irabazita, beraz, konfiantza aldetik pentsatzen dut ondo. Bueno, bai, konfiantzakin seguru, 2 partidu jokatu ditugu, ondo junda ligian, baina, bueno, orain iristen da benetako torneoa, eta partidoa, oso gogorra dator, eta gogo handiarekin ja. Barandika eta Etxeto oso bikote arriskutsua da, agian ez genuen, ez zuten bere euren mailarik onena eman azken jardunaldian, baina adi oso arriskutsuak direlako. Bai, a ber, Donostian irabazi zuten, elkar ondo jokatzen dute, lehengoko partidoa, ez zuten bere eguna izan, egia esan ere, klasifikatuta zeuden, eta gaur etorriko dira, dana matera, baina, gu listo gaude, gogo handiarekin, eta, behintzat irabazten duenak izerdia aterako du. Zure ustez non egon daiteke partiduko gakoa? Gakoa, nik azke pinean ikusten dutena norberak gauzak ondo egin behar ditu, batipan nire buruak, txukun jarri, lan ona egin, aukerak eman nire aurrelariari, tantua bukatzeko eta hori egiten badugu, ea suertea daukagun.
Sorte hon, eta mila esker. Eskerrik asko. Imanol López entzat pilotaneku aproposa da. Gernika Lumboko aialai erraz heltzen da, oso bere burua gutxi behartuta heltzen da errebotera. Eta horixe izango du helburua. Atzean nagusitzea eta Jan Olarani errebaterako aukerak sortzea. Bai, hor, bestot, bigarren partido horretan hori gako handi bat izango alaz. Bi aurrelarisek die tantu amaiti bastante kosteteakuenak. Lau pelotarisek die defensa handiko pelotarisek, bestot, partido luzia ikusteko aukera asko dauke duzela. Eta aurrien fin ibiltzen bada aurrelarin bat, irabazteko aukera asko ukilik ez. 204 pilotaka da orain arte. 36 minutu partidak. Sakea Erkiagarentzat. Begira. Armaiak mukuru beteak, sekulako giroa, sekulako festa. Final handia astearte eguerdian izango da. San Roque egunez eguerdian eta Euskal Telebistaz ikusi ahal izango duzue. Sakea oso luzea izan da, baina barruan antzadenez. Baske. Bikain. Pilota zailak sartzen ari da, Bai, lekek pelota asko sartzen dago. Bertara heltzen badanik, neuken bilur esan gaur, partidu ondo aguntauko da ben, ritmo falta horregaitzik, baina momentuz estabil berantzako partidu exigenti izeten, eta etxako momentuz nintzeta ulesiz egin guzik. Ongi aurreratu da Baske, Ormabikoa, heldu ordea Erkiaga, eta Txitxaka. Bat eta huts. Jokoen sistema honek bigarren jokoan reseteatzeko aukera ematen du berriz ere. Bueno, bigarren joko honetan behintzat pare-parean abiatuko dituk eta hau irabazten baldin badugu. Aurkariek beste aukera izango ditiagu hirugarrenean. Baina lehen biziko 15 behintzat gorrientzat izan da. Hortxe duzue. Baskeren ahalegina. Ongi heldu da Erkiaga. Eta ez du barkatu. Bai, eta zeta oso garrantzitsu izango da, Aritz eta Lekek aurri hartzen badabe eta biru tantuko aldie badaukie. Leke etxien jokatzen, euren pelota guztoko batekin oso gatxe izango da partidu buelta motia. Atzera Erkiaga. Abajo. Aire. 6 bien. Selectivo. Suave. Sale. Erreboterako hori ere. Bote handia egin. Eta Amabira etortzera behartu du. Eta hon ikusiogu Baske inderrik barik errebesaz pare bat pelota botaten, lehenko tantuen bebai Lekek sartuen pelota gatxu da. Bizkate erdire modun botata jonda, baina alanda guzti ez da ulortzen Aritzko koskan bola etia. Ormabikoa oraingoa bai! Errebotean errebesez egindako Ormabikoa eta Goikoetxea jo dituenetan sarean sartu den bakarra, tanto izan den bakarra. Bai, eta kuriosu da, kasu honetan oso behartute gondalako bota dau, hortik barrure botati oso gatxe euken, eta arriesgeti erabaki dau, eta oso ondo urte dute. Bigarren joko honetan nik uste beraiek ere irakurketa hori egingo zutela. Saia gaitezen, gehiago estutzen, presioa handiagoa sartzen, errematean eta gauza egiten behintzat saia gaitezen, gero irten edo ez irten, hori ikusi egin behar izaten da, baina behintzat
mehatxu egin eta deseroso sentiarazi eta lehenbiziko jokoan lortu ez dutena. Bai, nik uste dut hoize dala bidi, ez? Oine, barrido pelota barrixa atako dabe, pelota barrixaz, bazkeke domineti lortzen daben, aritz pixkat jokoskan polaga, bide batez leke pixkat kantzetzen daben, eta dominixo horren ondorizoz, Iñaki gaukerrak dauk izan, tantue amaitzeko. Bidea horrek izan bidau, eta gero, aurkari izan pelotia ez da bizen inbe, nik uste Iñakik batez bezak erreztuen eta erasokorrago bidabela, han aurrin zaki hartzi lortzen badau, tantu etopeta amaitzen aldein du bidau bai edo bai. Zartu egin izan du Uztaiazio eta Askeren gorputzera joan da pilota. Baina ez temenik. Haundiri bederen. Hemen ikusiko dugu. Garitze. Renos ondo jolastu tanto, Bien. Si estás bien, entra. Ahí está el día. No. Solo aquí. Iñaki hor berandu sartu da. Bazkeri gorputza etorriako bai. Baina, ez dauk ikeja handirik. Ez du leku txarrean jo. Torri. Sale! Pasa. Veamos gol! Zazpitik barrura errebotea. Bisos! Aire, Aritz. Saca, Peña, saca. Aire. Aguanta, suave, Tibo. Saca. Venga. Pompa gora, nongi baske. Lekerika, amaika tarditik errebesez. Zula. Ez? Irten egin da. Botea lehenago egin du. Atrás. Abajo. Eutxi Tibole. Torri. Beye. Aire Iñaki. Ongi joan da. Kapa. Baina ez du basmatu horrebote horretan ere. Ongi joan da. Joan beharreko pilota zuen eta oso ongi joan da, baina gero. Tanto y tanto como ez du asmatu. Ez, ikusi dago bisek bertara zoi zela eta asko justu nahi ezin dau txapara. Oitxua egon bazan kostaua zerrematik etxera seguramente gai izango zan erabaki aldatzeko edo tipar eta velozia diaz bota edo incluso atzera edo bai leke aurrera junda zuzenien eta atzien zurluan dixela dau baina Iñakin ez da oso oiko Iñaki kostaua zerrematik etxen ikusti edo igual kokizantza hori beste dukiko eta hainbeste ajustau nahi izen dago Hiru eta bat. Torri, Ongi kendua. Bishop. Aire. Rebote indartsua. Bien. Eta Lekerikaren eskumak. Abiadura handia eman dio pilota horri goikok sartzerik ez eta Futbolek ere ez du deus egiterik izan eta badoaz bigarren joko honetan ere. 4-1 aurretik gorriak. Bai, eta pelota honekin urdinei lan oso txarrak elditzako ez, momentu honetan. Bazkek ez da ulortzen aritz, gokoz kanpola etie, inderbarik egotatzen badabil gauzak probetan, baina ez da ulortzen eta igual aleginen bidau eskumiaz gehiago katzen, edo errebizaz bajonazuk bota eta hor sortzi behatziko adur ezker hormala peloti bota, airera sartu araziz, baina aritzek reboteetan jarraitzen badau pelota honekin gauzak oso txartuekin. Sale, asko! Biga! Hor eskuin ez ematera joan da. Ez du asmatu, biletan. Bai, baztertu behi jako. Ezan pelota oso erretza errebotetako. Aber roño urdine geuren pelotiaz, pelota barrizaz. Pare bat biderata da pelota barrizeta, lehenengo tantue nahiko erretz galdu da beta, ber. Hoi mintzet pelota pizkat itxi lortzen da benda. Euren joku ezarri. La de ellos. Suena, Unai. Suena.
venga. Zumaiarraren sakea. Aire, Aritz, aire. Saca. Potela izter sartu? No. Contigo. De atrás. Lekerika. Tuya. Ikain. Aire. Goiko ere. Hablando. Voy. Aritz, arriba. Ormabikoa, bote handia egin arazi eta zarean zoragarri sartutakoa. 3-4. Da, bueno, goten da guntzet. Intentzinoia bintzet badauela. Zetoni buelti emoteko eta Ondo, lortzen da. Jarrera aldaketa bat, edo aldaketa taktiko bat, edo badagoela ematen du. Venga, aire, horrein Aritz. Bai, batez be ahala badaukielako. Ezingo baben, bueno, ezin dabe, baina ezke ahal izen da. Sakea luze, baina barruan izan da. Atzera Goiko. Aire, pícale. Venga. Ormabikoa bote handia egiten saiatu da bat ere indarri gabe. Bote egin eta sarean sartu nahi izan du, baina kanpora joan zaio. Eta hor, hor asko konfundidu da Iñaki. Aritz gainera zabalien eukidau, biparetien zubizen lageti oso gatsa da. Moztu baleu edo zikeran, baina hor pipare eta holan horren arro dupestoko zutan mututen gala bera be. Lehenbiziko jokoan ere 5-3 aurretik joan dira Erkiaga eta Lekerika. Gero Bosna berdintzea lortu dute, Guraxi izan da. Orain arteko, ez bigarren joko honetan izan da, bai berdinketa. Bana joan dira. Lehen jokoko bakarra, Bosnako ura. Ongi gurutzatu eta ateratako sakea. Lekerika 8 terditik eskumaz. Aguanta. Vale. Alturia. Cativo a la mitad. Aurreratu da. Aire. Chula tú. Pues si no. Arriba. Piso. Barrura Goikok. Aguanta ahí. Voy. Tú, suave. Ahí. Aire. Voy. Bien. Aguanta suave. Baske. Aire. Pilotaka da beharra. Oso pilotaka da beharra. Horra gonta bidea. Sartu beharrekoa zuen, bestela zula garria izango zen pilota hori. Beno, 4-5. Partida ez, baina jokoa berdintzeko aukera Goiko etxea eta Baskerentzat. Pues si no voy. Suave. Aire. Eutsi, gora. Si no, voy. Goiko. Venga. Ormabikoa bikaina. Benetan bikaina, usainik ere ez dio hartu gainera edo hartu dionerako pilota sarean zen. Bosna! Bai, eta hori da pizkat esaten dune, ez? Tantu etopau, gaitxasune baukezu, ala baukezu badakizu eitzen, alegin du eta urtengo dau. Alegintzen ez pasa ezin duzu tantu egin. Goikoren sakea. Ongi gurutzatua hori ere. Aire, si no. Punpagoran Zumaiarra. Eutsi Lekerika. Bueno, tuya. Puta madre. Hor berriz. Ez du asmatu Iñaki. Venga,
Eta lehen ez da hartu, baina gorrixen pelotia jokatzen dagoen die Urdinek. Pelota bizitza jokatzeko erabaki hartu dabe. Iñakik eta Baskek. Venga, vamos, que están quemados. Hor, ikusten da Iñakik urrats bat aurrera egin duela eta esan duela gauzak aldatzekotan gehiago sartu beharra zeukat. Geixiagorekin jokatu eta arriskuak hartu. Resto atento gora, venga. Pilota Jermenarekin, aurkarienarekin jarraitzea ere, zegoen bait. Bai, berak, Iñaki beti gustatu izango, ez? Pelota bizitzago eta berak atropei eta inderrien jokatzera, eta bueno, seguramente askoz erosua sentitzen da bat, ez erasora jonbioa dau. Pelota bizitzaz jokatute, motelaz baino, horre haitxik hartu izan da, bera gali hori seguramente. Sake luzegia izan da, Erkiagarena. Bigarna ongi gurutzatua. Baske. Erreboterako utzi dute. Lekerika eraman. Goiko. Atzera. Baina irten eginda. Beste aukera bat Goiko bentzat. Zirrizta zoragarria. Hobean lekez. Bai, leku ebe aproposa izan da, ez? Kantxa erdixen oso aurrien. Eta oso indau, txapan oso ondo justu dago, ezker horman hilerain. Eta, bueno, Iñaki oso erako zigor bat ikusi du barrio tanto honetan. Eta moten da bolan zeta burrokatzeko aukerakin egongo dizela. Bai. Eta zeta irabaziz gero-gerokoak, baina posteraia arrisku handia izaten da, favoritoa, ez dira, hain favorito izaten. Ez, eta hirugarren zetera eltezaren nien, beti bigarren zeta irazten da bena, aixie aldera hau aukitzen dago, lehenengo zeta irazi da bena baino. Contigo! Go! ¡Gol! ¡Arriba! ¡Aire! Arrura Iñaki. ¡Venga! ¡Aire! ¡Mucho ahí! ¡Mucho! Ezin Baske gongi Erkiaga. Aizkiarri Venga, dugu. opa. Venga, Lilar, hau enbaten biarritze, enmudau partido herri, venga. Opa, Lilar, venga. Oso ondor behien emunda, venga. Zazpi eta 6. Ikote Bizkaitarra aurretik. Bata Ispastertarra ez da urrunekoa. Bestea berriz hemen goxea, Gernikarra. Iazko garaipenaren ondoren berriz ere favoritoetan. Askorentzat favorito nagusi ere bai. Baina hori berretsi egin behar izaten da azepilota eraman duen. Aritze. Bai, frontonen karakteristikak ondo aprobetxauaz, Goiko Sarerik ez dago hemen eta... Hori ere jaso. Baske. Eskuinez, Erkieta. Ezin izan du, baina defentsan gaitzeko lana egin dute Gorria. Bai, batez bere lehenengo errebotea oso altura handixen motea aritzek. Edozein frontotan Goiko Sari joko leuke sobran, bi fronto gainenik nitxe bai igual, baina fronto honetan goixe dana libre dau, eta alan da guzti beheztu ibili da, da eropigarren honetan be pelota oso gatxarun dau, batez be Sareitik oso urran izen dalako, eta Saria hemen bigune izeneran oso arriskutsu da Sarera guti eta alan da guzti beharitzek eruti lortu da. Eta gero, Baskeren eskuinka da. Intentzio osoz, zabalera bota, efektuaz. Intentzioa eta katza ere eman dio. Bai, eta gero lekek salto handi zein de sartzie lortu da, baina ezin izan dauk elitxu pelota hori. Hain behartuta iritsita, zaila da pilota gelditzea. Eta beroin Urdinek partiduen behingoz aurretik ipintzen lortzen da ben. Arrazoi duzu. Lehen biziko jokoan berdinketa bat lortu dute, bigarren honetan bigarrena dute, baina aurretik jartzerik ez dute oraindik izan.
Goikoetxea. Contigo. Voy. Torre. Aire, aire. Saca, Belli, saca. Sale. Eutxi baske. Zaila sartu eta namandu. Segi. Zaietxetik atzera, pumpa gora, nongi lapurtarra. Besan, sale. Alturi egotiko, gora. Berriz ere pilota zaila. Sale. Aire. Amelio. Goiko. Erra. Amelio. Errebesez Ormabikoa eta sarean. Lehen da biziko aldiz, Zurbilak aurretik. Lehen jokoa. Horrientzat izan da dakizuenez. Baina bigarren honetan 8 eta 7 aurretik dira Goikoetxea eta Baske. Pilota zailak eraman behar izan ditu. Bidarteko atzelariak. Eta Iñaki beste arrisku bat sortzen ari da. Bigarren joko honetan askoz gehiago arriskatzen eta Ormabikoarekin egindakorik gabe izan da luzaroan, orain ari da asmatzen. Aurrera Janire. Aste honetan Unai Lekerikarekin izan gara eta esan du partiduri garrantzitsuena dela gaurkoa, udako partiduri garrantzitsuena. Eta, klaro, etxean jokatzen du, eta behitu zenolako laguntza dauka publikoaren artean, Leke Kriu dauka hemen bera animatzeko, bera eta Erkiega animatzeko, eta bere anaia urko daukago hemen, Unairen anaia, ez dakit, aste honetan pixkat urduriago somatu duzun anaia. Bai, bueno, kanpotik ibilaz ni, baina bai, urduri da oso gotzua bil. Zelan ari zarete partida ikusten, oso ondo jarri da zuentzako? Lehenengoz eta oso ondo da oine hor da biz, bat bera, baina, bueno, espero partide ondo jutia irabaztia. Goiko hasi da jokoan sartzen eta pizkat orekatu du neurketa, Bai, anaizek eta horin berdabe Goiko horik endu, da, bueno, Goiko oso ondo abil, da ia beharik entzen batzuen pelotie da atzera botan badabien. Bueno, laguntza behintzat armaietatik etzaile faltako, Bai, jente askotorri animetan, kuadriakoak, nire kuadriakoa da hemen gabiz animetan, ia dana ondo badoan. Ba, disfrutatu, mila esker. Bai, eskerrik asko zueri. Anaia animatzera etorririk, baina ez bakarrik kuadrilla ederra, beti ekarri izan du Gernikara berezik jende asko Lekerikak, eta gaur ere hor etorri da. Leke Kriu, Lekerikaren eskifaia, talde ederra. Eta orain Goiko asko jokatzen ari da, esan du Urkok. Eta bai, hau beste Goiko bada. Lehengoan Ligaskako azken partida erabakigarri hartan asko jokatu zuen. Nagusi izan zen, gaurkoa, aurkariak ere oso desberdinak eta bagenekien partida oso bestelakoa eta zailagoa izan zitekeela gaur egungo Goiko veterano honentzat. Lehendabiziko jokoan ez dugu ikusi, ez jokoz eta ez jarreraz eta ere partida aurrera ateratzeko moduan, baina bigarren honetan beste Goiko bat ikusten ari gara eta Baske bera ere pilota gutxiago galtzen. Bai, nik uste tendentzia aldaketa bat egon dela hor, Iñaki pauso hori aurrera eman da benetik tendentzia aldaketa hori dagoela, Bera jokuen gehiago dabil sartzen, tantuek gehiago dabil bilatzen, eta emaitze jasotzen dabil, tantu honetan ikusi moduen. Hemen errebesez bi pilota hartu ditu aukerakoak, lehendabizikoan atzera asko irten da eta Erkiega gerreboteatu egin du, baina urrengoan ere aukera etorri zaio eta azkenengo honetan Ormabikoa dotore egindakoa eta lehendabiziko egitea posta zaio kalanki, baina bost baditu orain eginak. Pentsa Erkiagak berak baino gehiago, biparetaz eginak. Aritze giru eta Goikok bost
eta lehenengo zeta maieran ez dakit inakik 3 edo egindako eukitzun bakarrik, eta onja 9 dugu ez. Zet honetan behatzi tanto egin baitu, 6 egindeko botin oso ona da, eta gero lan jarraitzeko aukeri duken 3. zet hori derrigortzeko. Behintzat partidari beste grazia bat ematea lortu dute. Bai, ze gainera ez da itxureik euki, zet honetan 4 eta bat ustot hasi diela galtzen, eta hor partidu erretz juna alzan itxurie hartzen azitxe gonda, baina bueno, beste kolore bat hartu du partidu. Eta horren Lekerikak ia aleri galdu gabe izan du Gernikarra galdutako bakarrarekin zen oraintxe arte, hau bigarrena pilota garbia 10 eta 7. Goikoetxea. Eta Saki oso ondo atetan Iñaki, bigarren zet honetan. Eta hori ere, oso faktore garrantzitsua da, Erkiagaren kontra. Errebotean luze, barrura, eskumaz Lekerika. Suave. Aire! Aire, lasai. Goiko hori ez da zabaleratu horreztu asmatu, eta gero Erkiagaren txapainikoa aparta izan da. Tanto honetan urdine pixe konfundidu dira. Lehenengo bazkek hor 8 kuadroen hartu dugu errebezaz, bera gortik txulara botateko ala sobran dauke, eta salera botateko bilurraz inderri bari botatu, eta Aritzei 7 kuadrurela gautze. Da gero Aritzek ez da lortu Iñaki pelotiek entzi, eta Iñakik oso kostau txarra botatu 7 kuadrotik. Daia bigarren nien Aritzek ez dugu parkatu. 8 eta 10. Guazen, oie, venga, berbain, Aritz, berbain, venga. Saki, luze. Oso ondo. Ja, bizok. Boi. Aire. Bizok. Aire, aire, aire. Seio, segi. Aire. Atzera. Bizok, Erkiagak eutxi bazko. Lekerika. Boi, bien. Bigan. Pagoran ongi lapurtarra. Segi. Boi. Goikoetxea. Aire. Ola. Aire, aire. Errebotea gautzi behar. Aire. Barrura. Atzera saiatzetik eta tanto. Bikaina izan da. Bikaina izan da. Hola, corre. Corre, oingo, se venga. Saki oso ondo, venga. Oingo, eta hitze. Zelako ondo bota da ben. Jakin dau bazke aurreratute daula. Pasau dau, eta txutxaka. Ineraziz. Tanto batera ipini. Eta Aritzi eskuinez askoz gehiago nabaritzen zaio kolpe falta, baina errebesez beste inertziak eta askoz hobeto aprobetxatzen ditu. Bai, eskumaz ez dau Saki eta oso gutxu. Venga, vamos. Alanda guzti be oso ondo mosten dau, piparetez behin oso itxen dutantuek, baina gero kostauaz beste arrisku bat. Errebesaz be hor txapainen joten da beste abiadura bat emototze, eta gero kostauaz maixu bat da, danan beratzen dau, barrure, bipareta atzera, errebotien ekriston bine itxen dau, eta hor, ikusten da beran arma nagusixo hori dela. Bederatzi eta 10, Sake luzeegia. Oso ondo Lilar, venga, venga, venga hor. Venga, goazen, venga. Iñaki movido, venga. Goiko errebesez atzera eta pasa. 11 eta 9. Eta hori zan lehen Iñaki eskatzen dutzena esakerrezten. Behin sartzen maza bintzet, tanto itxena, indu ez errebesaz atzera bota eta edo rebotera bota edo lekeri eskure bota ez.
Bota zozer, tantu izen aldana benetan. Hau, Baritxau, venga! Venga, Arizanto, Hor dago, venga! Erkiaga, zain. Horen begirazunak errespetua sartzen du. Bai, eta ben gainera sartu partiduan punto baten minok arriskutxo bihurtzen da. Hor, odola useintzen da, bigarren zeta amaitzen da, aritzek ez da nahiko esegaitxi behirugarren zetera jun, eta oso arriskutxu da momentu betan aritzen. Bai, gorrientzat luzaroan erakutsi duten nagusitasunarekin oso kezkagarria litzateke, hirugarren joko batean bostantora dena jokatu behar izatea. Bai, eta batez be egondan tendentzia aldaketa horrekin, ez? Eurek aineroso egondin pelota horrekin emotze buelta urdinek partidua, eta hirugarren zetera begire duda asko sortzen da den egoera bat. Goiko! Hormarikoa, bikaina. Zelak ondo bajatu da ben. Ba, biparetaz. Seigarrena. Amabi eta bederatzi, hiru tantoren faltan beste horren besteren aldea. Venga, Aritz, venga! Venga, Iraur, venga! Hemen ez da artekaririk, hemen ez da apusturik. Hirugarren jokora jo behar balute dirua gorri izango litzateke, baina lanak laburtzen direnean zer nahi gertatzeko arriskua izaten da, eta Goiko ikusten da orain, lehen jokoan ez bezala oso arriskutsu dagoela. Eraman Nekerika, sartu lehen da bizi, eraman Pumpagoran Goiko, Zabalera zuzenean, ikuskarria izan da Goiko etxearen tantoa. 13 eta 9, eta bai, Narbartek bozkora joetatik esan bezala, ikuskizuna ematen ari da orain Goiko. Bai, eta gozamen dutze da. Iñaki holan ikuste holan, erasokor, kriston errepertorizo erakusten da behil, oin arte geixen bat kostauaz ikusi tantu geitzen, baina eskumia zoin bota ben Zabaleko hori maizulan bada. Batetik atza behar du, eta gero eskutatu egin du, Zabaleko arrasto oso neurtu, Zabaleratu, bote egin ondoren ere, bikaina izan da. Baina hor da Erkiaga, errebesez atzera. Baskek jaso, biladoa Aritz. Baina, ai. Ez tira pilota errazak izaten horiek, bat ere indarri gabe doazen horiek. Duda egin du sartuko naiz. Azkenean sartzea erabaki du, baina pilota ukitu eta... Bai, ondo esan zumon pelota horreko oso gatsa diz, inderri bari doiez eta botie nora mongo daben zehat mehatzakitxo oso gatsa da. Guk ez dugu ezer entzun, ez dakit lekek eskatu batzeu ezpatze, nik ez dut Aritz behartute sentidu dala sartza, ez da balako jakin Aritz, oza, leke nun datorren, helduko basan ez pasan, eta gauzak asko zaildu jaku ezuen goruzei. Bai, asko, 6 tanto jarraian egin beharko lituzkete. Hanka sartze pandera egin gabe. Arriskatzera behartuta daude, eta arriskatutakoan, gizue, batzuetan asmatu egiten da, baina galtzeko ere utxa behar izaten da, eta Goiko etxeak eta Baskek egoera oso zail bati, egoera kritiko bati, buelta emateko aukera aparta dute. Goikoren sakea, ez? Errebotera. Eta errebotean. Lehen da biziko jokoa, 15 eta 8 irabazi dute gorriek, eta bigarrenean 4 eta 1 aurretik izan dira. Eta, inertzia bat hartua zuen, dinamika bat hartua zuen partidak, eta Goiko etxea eta Baskek oso ataka estuan ziren. Baina, Baskek lehen da biziko jokoa, baina asko ere pilota gutxiago galdu ditu, beste sendotasun bat erakutsi du, eta Goikok bere bizkar gainean hartu du partida, oraindik ere zerbait bagaituk
esan du eta asmatu ere bai. Eta erakustaldi ederra egin du. Eta batez be, jokoan tendenzia guztiz aldatu da, bez? Pelota kanbitxo horrekin, pelota teorizan bintzete euren toketezan pelota jogoaz jokatu eta tantu dominau, eta esan dabe, holan ez goi ezina, ez gabiz ez ebeitzen, goizan geu pelota bizitzaz jokata, goizan erasora jokata, Iñakik berak pauso bat ez nibesto pie moitzule aurrera, bazkei joko asko deskarga gotzen, nibesto dortipe bai torri dala bazkek pelotak itxeak galtzea, baina batez berak aurrera moitzu pauso bi horrekin, tanto mordo bat itxu, ez dakit zazpi sortzi tanto inbaitzu zet honetan, eta horre gonda diferentizia. Bueno, protagonista. Pablo Berasaluze ondoan, ala, Janire? Hori da, Pablo Berasaluze daukat hemen gertu. Zemos, favor. Pablo Berasaluze. Umetatik. Pilotalekuetan ibili izan da, nagusiki eskuzkoetan, baina gainerako espezialitateak ere gozagarri zaizkio berriztarrari. Eta gaur ez du utxik egin nahi izan. 363 pilotaka da. Gehien erkiagak berak. Baskek 98, Baskek 95, Goikoetxeak 91, eta Lekerikak gutxien 99. Eta partida gordu bete eta 12 minutu, ea freskotasunez ere nola heltzen den bakoitza partidaren joko erabakigarri honetara. Bai, a ber, nik ez pentsetan partidu oso exigente izan danik fizikoki, neuken hasieran lekek zelan abulta boluan zalantza hori, baina ez dut uste fizikamente partidu oso gogorra izan danik, ez dut uste hiruaren zeto honetan fiziko izango danik determinantia. Aurrelari bizen aktitudi zein dan, Iñakik olako erasokor jarraitzen daben, Aritzek pauso bat aurrera mon eta goiko aurreratzi lortzen daben, nik ez dut horre honga lagatu. Iñakik enduntza uklotia, venga, Zerotikoa ze, venga. Pega! Venga, Idarre, venga! Lehen da biziko sakea, luzegia atera du. Zenba ditu? Aritzek 3 pentsetot. Venga, venga! Iñakik 2. Ez da bize arazo larri ziren. Goiko sartu eginda, txokora oso arro eta luze ordea. Federik gabe egindako errematea, gero aske pilota sartu duen Kunpalaster eta Zailarri pasa egin du erkia gehia. Eramatearekin konformatu behar Goiko. Ongi Lekerika. Kunpagoran Goiko berriz ere. Zirrizta bikaina. Ezker Orman sartu du eta zekatzekin. Hor bai, orain dikene kolpea badago. Bai, gero kantxa erdizen hartu da, gora hartu da, ondo gatu, pausueko oso ondo emon. Eta horri Iñaki oso bitxitzen konfunditzen da. Erremontean buruz buruko txapelketaren azken fasea lau oberenen arteko ligaska hasi da. Lehen da biziko partida oso zirraragarria izan zen. Han izan zirenek esan dutenez, emaitzari erreparatuta, bai, emozio gehiago ezin. Barrenetxeak 30 eta 29 irabazizion Juan Eneari atzo. Eta Javier Urritza veteranoak berriz, kolpe bat hartuarren aurrera atera du. Imanol Antxaren aurkakoa. 30 eta 22. Urritza hundia, irabazle. Eta orain Aritz Erkiaga, kanka sartzea hundia baino hundiagoa alde batetik pilota oso garbia zelako. Oitartekoa jauzi egin zaio, zer egin pentsatzen ari zela funtsezkoenean utxe egin du. Eta alde batetik hain garbia zelako eta bestetik partida dagoenean dagoelako.
Bai, eta oso batez be oso ez usteku ez, Aritzek pelota hori galtzie, inopez ban espero. Eta gauza zelan dien, tanto itxeko aukeri eukiko ban pelota hori sartu ban, bana ipini edo utz eta bi ipini. Eta aurretik ja dakarren tendentziziek, olako kolore urdine hartzie, oso arriskutsu ipintzen nabil partidu hau Gorrixentzako. 2 eta huts. Bueno, ba, orain Erkiagak berak egin behar du ba. Urratxa aurrera. Atzera Iñaki, kongi Lekerika. Sartu egin da horrela Iñaki. Boiak liberatu. Eskumaz. Txarranikoa, zepilota, sartu eta eraman duen Ispastertarrak. Oso zaila iruditu zait. Baske. Erkiagak barrura, ongi joan da Tibol, baina ez du sartu. Errebesez Pumpagoran eta eman du pausoa aurrera. Erkiagak. Bai, Haze pilota sartu duen lehen da bizi. Antxe batez bez, pelota oso gati sartu, Iñaki kortada oso nagotau, oso harine gainera. Eta hor Aritzek pelota hori katzie, meritxo askoko peloti izan da. Eta gero errebote horretan, meritxu eberana barik, nik Baskek. Salto inbiarrik ez dago eki, salto indaue nahiko aurretik jakauzten horien, eta ez dago oso ondo kalkulau. Aritz Erkiaga. Ongi kendua. Erreboteko zulotik. Edaman Baskek. Atzera Lekerikak. Eutxi Tibolek. Errebesez atzera. Ongi Baske. Ongi Erkiaga. Pero partidak bolada luzean asko falta izan du pilotazaleen gana ez da heldu, baina orain hemen emozioa eta tentsioa gainezka. Haze pilotaka da Tibolena eta Erkiagak gora. 3 eta bat. Eta Lapurtarra gorrutzi duen izerdi arrastoa lehor dezaten eskatu du Goikoetxeak. Hor pilota hori jo eta gero ez da irriste edo zer egin duen. Nik ez dakit edo Aritzekin estropezo egin badau edo, hemen ikusuko, Aritzekin. Bai, Aritzekin estropezo egin dau. Eta bata erori eginda eta bestea ere apurtxo bat desorekatuko zuen behar bada. Aritz bera ere. Bai, bueno, hor Aritzek ezin dago ezer eskatu, berak jarraitzu indau, peloti buena izan mazan, falta izan bada, falta da. Hor, edo lehengotik elditzeza eta buelta eskatu zu edo uneko unien jarraitu zu. Etzen inola ere buelta ematekoa, baina apurtxo bat desorekatu. Bai, hori, seguro baiet, gero baztertu behiako peloti eza, pelota erretza. Eta gero, bai, momentu honetan holan faieti eta iruta bat galtzen dupintxe, hombre, horrepe beti bekejetako motibo izango dutu. 3 eta bat. Den airean, baina abantaila handia da. Bai, eta batez be pelota honekin Iñaki Zaki ebe nahiko eroso da bielako kentzen Aritze Iñakik veloziadia esaten dauzaki askotan eta pelota bizitxaz gurutzatzi lortzen da oso gatsa da aurrien pelota hori sartzea. Bueno, eta argi dago Goikoetxeak materialarekin izan duen taktika aldaketa horrek emaitza pikainak ikarri dituela. Bai, ez dakite perario korrioago no ez, seguru baiet. Ni geneban espero, baina bai, pelota bizitxaz
pauso bi aurrera motxu zaute moduen, erasora pasau da guztiz, eta oso ondo urte jako. Ongi gurutzatutakoa indarrean gainera. Eskuinez atzera, Lekerikak eutxi. Pilota zaila sartu du Gernikarrak, Goiko. Jaitxi. Ongi Unai. Errebotea luze, errebesez barrura. Erkiaga. Iñaki korra aurreko epaiei behitxotze, baina ez dakit ze eskatzen. Ez da hori zabaleratu, Goiko atzera gurutzatu da oso, eta tanto zaila zen. Oso zaila zen Lekerikarentzat, gainera etorri zaio, zenbait pensalezak eskura etorri zaio eta baina hor Goiko etxeak nondik eta nola jo duen ikusita, eta pilota horrek zer efekto zeraman kontuan hartuta. Bai, eta abisadurie eta esker hormatik urten barri egon dala, eta hori pelota oso batxazan. Ba, lau eta ba. Haze aldaketa izan duen partida honek, eta orain egoera benetan kritikoa Bizkaitarrentzat. Lau tanto segidan egin behar. Goiko etxearen azken sakea izango da, Albin eta luzegia espada. Ba, ez da luzegia izan ez, eta bikaina. Hor dauke. Hor dauka Goiko gaukera, txapa gainekoa, ez du ezker orman sartu. Baske. Lekerika. Orain di partida osoan ez du ormabiko aleginik eta egin, Lekerikak. Ez, gaur ez. Ongi Baske Pumpagoran, atzera. Nada. Ongi Leke. Goiko. Zabalera. Ez ordea nahi bezain Zabalera. Eta gero Erkiaga Ormabikoa sarera. Ba, Zabalera jo duen hau, ziur aski aurrez jo duen ura baino errazagoa zen. Baina ez du aurrekoa bezala engainatu ere ez behar bada. Ez, nik uste gainera azkenengo momentuen aldatu da bela kortadi botata junda azkenengo momentuen eta ez dute abisadura askoaz bestotze urten, hau ikusiko gu hor azkenengo momentuen aldatute eta ero neko kantxar dire urte jako. Baina nik ez dut Iñakik seguramente hor baino eta mugei seguko dela aurretik Zabalien hartu da bena eskumiaz eta... Bai, ura ezker orman sartzeko bazuen. Edo bipar eta botata betanto itxeko oso apropos eukideu eta han ez dago asmau eta berroin partidua amaitze... Eta orain lanak amaitzeko dituzte oraindik. Alde handia da, baina Erkiagak erki gurutzatu sakea luze. Amairutik Baske. Iñaki! Amelio! Errebotea. Eskura Lekeri. Eskuinez. Leke. Baske gatzera. Eta Lekerik erdibidean harrapatu du eta ezin izan du saskian errenditu. Partidak gorrien aldeko joera oso garbia hartua zuen. 15 eta 8 gutxiegirekin erraz irabazi dute eta bigarren jokoan joera aldaketa bat hasieratik behartzuten urdinek. 4 eta 1 aurreratu zaizkie berriz ere Erkiaga eta Lekerika eta bazirudien ez genuela partidarik izango, baina eta bat uzkaili dute Antxon. Bai, guztiz gainera, taktikatik hasitxe, pelota motela edo barritxei jokatzen egotetik
pelotan bizixe atatera aldatu die, eta hor guztiz aldatu da. Behin da berriz ezagune, Iñakik pare bat pausa aurrera moitxu, oso erasoko hor ikusi dugu, tanto asko itxu arrezkero, azkenien 15 tanto itxen amaitxu dau, eta horre gondan nire ustez gakue. Beno, bi joko eta bat garaipena Goikoetxea eta Baskerentzat, bi irabazleak ondoan ditu Janire Fragoa. Gaurrez estadistikak irabatean errepasatuko ditugu. Erkiagak eta Goikoetxeak galduak 5 izan dituzte, baina egindakoak Zumaiarrak berak gehiago. Erkiagak 11, Goikoetxeak 15. Eta atzelariek berriz, Lekerikak 3 egin eta 2 galdu, Baskek 6 egin eta 7 galdu, bigarren eta hirugarren jokoetan askoz ere sendoago aritu da bidarteko atzelaria. Eta San Roque eguneko final handian Goiko eta Baske izango ditugu. Orain bai, aurrera irabazleekin Janire. Zorionak bioi, Iñaki, haze partidua eta zelan lortu duzuen aurreneko zeta galdu ostean buelta ematea. Bueno, gu jungea gure partida jokatzea. Hasieran ideia batekin etorrikea pelota motela, berria, tantuak lantzeko. Baina ikusi dut bai tanto gizia leiten bai gure pelotakin da behienakin. Eta iruditu zen, bueno, biziakin saiatu naiz pixka luzeatatzen, unaiek bien aurka jokatzeko ez. Eta nik uste taktika horre funtzionatu digula eta partida bastia lortu digula. Thibaut, el primer set te ha costado un poco, has perdido unas cuantas pelotas, pero en el segundo has conseguido llevar esa iniciativa y estar muchísimo mejor. Sí, tengo muchas dificultades en el primer set. Goiko me dice de cambiar mi juego para el segundo, a tirar menos fuerte, para que Leke juega más y que a quitar a Aris del juego. Y Goiko hace un partido increíble de lujo, de estelar, de no sé qué. Y me da mucho para hacer menos palos y jugar más. Iñaki, atzo Hondarribiko Gran Slamen Erkiagaren kontra bebai jokatu zenuen, partidu hori irabazteak ez dakit konfiantza pur bat ere eman dizun gaurkorako. Du gabe, ez da, azkenean partidua jokatzen zabiltzan bitartian irabazi ezkeo, norbea asko ez konfiatuta dabil, ez? Urte guztian ibili naiz hor kilikolo, partidu bat irabazi galdu eta konfiantza hartzi asko gostatzea, ez? Eta behin atzoko irabazi, gaurko ere bai, da beste motivazio bat egintu eskantxara, segurtasunare bai, da guain azte artean zaigatuko geha eta behar disfrutatzeko aukera dakam. Berehala dator aste arteko partidu hori, así que ea zelan iristen zareten, mila esker. Vale, zue eskerrik asko. Muchas gracias. Gustura daude Goikoetxea eta Baske, nekatuta Goiko, baina pozez txoratzen oski izan ere, begira. Zer lortu duten, lehen da biziko jokoa, Erkiaga Lekerika bikotea hundiaren kontra, lehen da biziko jokoa, 15 eta 8 galdu eta gero, ondorengo biak garbi irabaztea lortu dute, 15 eta 9 bigarrena, eta azken set erabakigarrian 5 eta 2 nagusitu dira. Gogoratu jaun Andreok, aste arteko final handian nork jokatuko erabakitzen dela gaurko bi partidetan, bikote bat badaukagu, bigarrena geratzen zaigu oraindik, dena den etenaldia egin aurretik, lehen partida honetako galtzaileetako baten ganagoaz, Aritz Erkiagaren gana, Janire. Aritz, kaixo, zepena partidua oso ondo hasi duzue, zepena gero ezin izan duzuela nagusitasun horri jarraipena eman. Bueno, baina hola itxidea, Iñakik erakutsi daue azkenengo partidutan naiz eta ez egon bere mailan ja hartu dauela edo badabila berak oitxu dauen joku erakusten eta oso jakine Iñakiri joku kentzen, eurepe ondo ibiliz hor neurie bitetan eta euren joku ondo landu dabe eta merezimendu irabazi dabe. Oso eraginkorrak izan zarete lehendabiziko setean, zer aldatu da bigarren horretan eta gero hirugarrenean pilota gehiago galtzeko? Bai, eurepe hasieran motela salegin du diz, da gero geure peloti atara daue eta hortxe igule azartu daue. Gu atakin bai, baina defensan ez gara ibili oso ondo pelota bizitzagaz eta jakin dabe gure ahulezisi ataraten. Mami esker Aritz, eta oin bigarren finalerdiak osatu. Vale, eskerrik asko.
Aritz Erkiaga Ispasterko izarra handia ez da. Gernikako Gran Eslamean izango aurten, finalean izango aurten. Iazko txapeldunak final erdietan geratu dira, kanporatuta. Eta Erkiakak berak aitortu du Goikoetxeak eta Baskek merezimendu osoz lortu dutela txartel hori. Beno, orain bai, etenaldi egingo dugu, baina aurrez gogorazi nahi dizuet, zein izango den bigarren finalerdia. Bi bikote bikain hemen ere. Alde batetik